Bueno, hemen ondaruko beste familia bateaz, zain ezaten genuen familia betorri zela urrutxetarrak eta iriendotarrape amendaz. Mikel Iriondo, Jon Iriondo, Anaxak, Jonen semi Luka Iriondo eta haren aume eta haren ama, Maritere, amendaz. Baitere ez igeritaldin ebiltzaku, baina bai igeritaldin laguntzen ebiltzaku sasoi baten denporak hartzen, kotxia zarutzutan nuz. Asko biliago. Batetik bestea, ez da? Nik lehen izan enduko begitzen. Eizu, asko biltzekurela Maitere bino, asko biltzekurela bino Maitere. Sasoi baten azken baten, kotxia zarutzen dutzen, denporak hartzen, gaur egunen, azken baten, igeritaldin abitzen gurasuai ezkerbait laguntza, hor laguntza handi bat egoten dalako, eta... Sakrifikau, ez da? Bai, hoxe. Bueno, Jon, Mikel eta Luka gaurko hiru protagonista, topin ibiltzase, Jon eta Mikel hortxe bat abestin atzetik, Luka ez dute kontrola... Hortxe, puesto atatera hua. Bai, bertan, gero guazak jara grupo. Eta honek ze jaten da Maitere, honek irurak horrela lehoko. Bixar marmitxako jango da. Bixar marmitxako jango da. Gane gaur ze jana torre biero, ze holako festa zentzeko. Bai erramutan, bai gaitxan eta... Ondo, danitako. Hor, nunda sekretu, Jon? Bueno, asko entrena, ondo jan eta zain jut, asko ondo zaintzi. Bueno, Jon eta Mikel nik ezauten itxuzen, Lukasu esan duazen ezautzen, baina ikusten dut hor jarraitzen da bela familiaren legautue bai, horre ikusi duelako, atxanatzetik zartu zezelako, nire logo postutan, zelako, gurasuk osabak eta txakla gotzue horre oinarrixe, zu horzatuz margaten gitxik ez da? Bai, aitan bidia segitzen bizkat, usta ez aitik gere itia da hoi. Atxana eta osabana bai, Baina, bueno, gertuko baita. Hoxe, ondo jan, ondo deskansatu, entrenatu da aurrea. Zenbat urteak azu, Luka? 16. Parranda gutxi orduan, ez da? Ontsa zire etxen bizkat, Luka? Bueno, garetako denpori hartu dure bai, ez da? Bueno, soizunak famili, lehen Mikel zua zehongaz, soizunak, famili eta jarratxuelan, bale? Gero arte. Hori nahi kutxezut.